Bideokontsoletan 80ko eta 80ko hamarkadetan hasa ginenok, hau bezalako odi edo tubo telebista potoloetan egin genuen. Ezinuka gaur ere pantaila bitxe hauek euren xarma daukatela, eta izan ere gero eta jarraitzaile, zale eta fan porrokatu gehiago dauzkate. Retrogaminerako berezik egokiak dira, euren bereizmen edo erresoluzioagatik, baina bideo honetan ez dut horretaz jardungo. Baizik eta retrozale hori eskaintzen diguten beste abantaila batez. Eta hauxe da, argi pistolen munduan murgiluko gara bideo zail honetan. Hemen, eskuartean daukadan hau, Segaren Lightphazerra da, Master Systemerako. Hau izan zen, Segak merkatura atera zuen lehenengo argi pistola 1987an Europan eta urte bete lehenago Estatu Batuetan. Urte batzuk lehenago, Nintendok bere Zapper famatua ekoitzi zuen Nintendo Entertainment Systemerako, baina Segak atzean gelditu ez nahian, zientzia fikziozko proposamen hau eskaini zuen. Bateragarriak ziren joko kopuru nahiko handi batekin. Zehaztu dezagun orain, pantaila modernoetan argi pistolek ez dutela funtzionatzen. LCD, plasma, OLED edo dena dela, barruan izpi katodikoko odi bat ez badago, hau ez doa. Are gehiago, 100 hertzeko telebista zaharrek ere ez dute balio. Argi pistolen sensoreak berritze ritmoa jakin bat behar dutelako. Edonare, Segaren Lightphazerrak diseinu erakargarri hau dauka eta lasai asko erabili dezakegu Sony Triniton telebista honetan. Aipatu behar dut hain itxura polit daukan pistola honek, C80ko anime batean ere erabili zuten, Zillion izenekoa. Geroago, izen bereko joko bat atera zen animean oinarrituta. Master Systemik ez daukadanez, hemen Mega Drive batean erakutsiko dizkizuet pistolaren xehetasunak eta bere funtzionamendua. Ikusten duzuen bezala, ez dago bateragarritasun arazorik. Hor daukat Mega Drivea, pistola agintearen atakan konektatuta eta Mega Drivea telebista honetara konektatuta. Master Systemerako joko pilo bat dago, pistola hau erabiltzen dutenak. Badago, ordea, bi jokalarintzat den joko bakarra, Gangster Town. Probatu dezagun. Fase desberdinak dauzka, joko honek. Lehenengo fase honetan da proba moduko gauza bat. Ea zelan moldatzen zaren pistolarekin ikusteko. Eta horren arabera, zure maila kokatzeko. Lehenengo eszena honetan, kotxe batean hasten zara. Hor gangster guztiak akatu behar dituzu. Gero erazkin bat ere agertzen da, bombak jaurtitzen. Eta fase hau amaituta, orain kaleetan barrena abiatzen zara, gangsterrak hiltzen, nola ez? Ikus dezagun, horrengo fasea, bigarren eszena.
Leihoak ere hautzi aldituzu, naiz gero makume hori ez duzu akatu behar. Amaitu da, ezta? Nahiko ondo egin dut. Probatu dezagun beste joko bat. Hauexek dira kartutxo bakar batean zetozen 3 pistola joko. Trap shooting, marksman shooting eta safari hunt. Oso joko simpleak dira, oso joko laburrak, baina bueno, neurri batean oso entretenigarriak. Az gaitezen lehenengotik, trap shooting, pistolarekin hautatu behar duzu, tiro eginez. Eta honetan, platera jaurtitzen dituzte, eta zuk tiro egin behar duzu. Hor bi izan dira. Beste bi. Eta horrela da kontua. Sar gaitezen marksman shooting horretan. Hemen jomuga batzuk agertzen zaizkizu eta jo behar dituzu. Puntu gorrian, erdi-erdian albaldin bada. Eta hemen, zure abilezia neurtzen da. Besterik gabe. Zago beste helbururik. Listo. Eta Safari Hunt ere ikusiko dugu, hau da Nintendoko Duck Hunten oso antzekoa, baina animalik gehiagorekin. Eiza motako joko bat. Hor arrain bat, ate bat, untxi bat, beste ate bat. Funtzean, lehenengo pantaila honetan behintzat, arrainak, ateak eta untxiak baino ez daude. Eta bala kopuru mugatu bat, hor beko barra honetan ikusten duzuena. Lau horietaz aparte, badago hau bezalako beste bat, Assault City, non errobotak hil behar dituzu. Hasierako fase bat dago, berriro ere zure abilezia neurtzeko edo. Gizakiak ez dituzu jo behar, eta robotak bai. Agertuko balira, hor dago bat. Lau, bost, takatu ditut, 6 robot.
hori pasatu zait. Bueno, amaituko dugu lehenengo fasea. Listo. Hau zen atarikoa. Orain sartuko gara benetako jokoan. Nik benetan ez dakit oso ondo hemen zer ari den gertatzen. Ez da robot guztiak jo behar dituzun, ala ez, ere ez dakit. Bueno, hortxe dago, beste joko bat. Hau da Master Systemerako pistola joko mitiko bat, Rambo 3, pelikulan oinarrituta. Eta etxai guztiak jo behar dituzu, nola ez? Esaten dutenez nahiko zaila da joko hau. Berbada etxai gehiegi agertzen direlako aldi berean. Adivinez, nik hemen daukadan arma mitrailletara da. Bueno, eta hortxe, horraino. Azkenik, joko batzuetan dagoen hack simple batez hitz egin nahi nuen, eta jakonek pistola bigarren atakan sartzeko aukera ematen dizu. Bueno, eta zertarako balio du horrek. Kasu jakin honetan oso ondo etortzen zait lehenengo ataka agintarrun bat edukitzeko. Pistolak botoi bakar bat, baino ez baitauka. Hau da, kakoa edo katua edo gatilloa gura baduzue. Eta beraz, ezin naiz menu hauetan zehar mugitu pistolarekin lehenengo atakan egongo balitz. Horretarako aginte arrunta erabiltzen dut. Eta horrela joko aukeratzen dut, eta ezta? Hor adibidez menu horretan ikusten duzue BIP karpeta bat daukadala goian, eta hemen barruan daude hack hori guztiak. Interesatuta bazaudete, esteka bat jarriko dut. Hauek jaitsi ditzakezue internetetik. Kasu honetan, Everdrive kartutxo bat erabiltzen ari naiz, baina kartutxo originala aukiko banu, zertzerekin nahikoa litzateke ez dut zertan menuetan zehar ibili. Megadriverako pistola joko batzuk atera ziren, baina Lightphaserrak ez du balio horitarako. Segak Menacer izeneko aririk gabeko rifle bat sortu zuen, joko batzuetarako, eta Konamik aldiz Justifier deitutako pistolak bi izan zirelako beste joko batzuetarako. Jakin izan dut Ben Rives deitutako inginari batek edo zale batek adaptagailu batzuk diseinatu dituela Lightphaserra Megadriverako joko horietan ere baliatzeko. Baina momentuz ez ditu salgai ipini. Esteka bat utziko dizuet bideoren deskripzioan. Gaur katalean, honaino izan da. Agur!